Arratsaldeko ordu batak eta 4 minutu, binakako txapelketa, buruz-buruko txapelketa, lauterdiko txapelketa, lauterdiko San Fermin torneoa. Txapelketa horietako finalaetan izaten dira pilotaren egun handiak eta bihar lauterdiko txapelketa nagusiaren finala jokatuko dute Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Peio Etxeberriak eta Javi Zabalak. Peio Etxeberriak 3. aldiz jokatuko du lauterdiko final nagusia, aurreko bietan batetik Altunaren aurka galdu egin zuen, Aixa irabazi zion amezketakoak 22 eta 9, iaz berriz Unai Lasoren aurka norgehiagoka estu baten ostean 22 eta 19 galdu zuen, gazteleraz bada esaldi bat, la tercera va la vencida. Ez dakigu bihar Peio zori hori egokituko zaion, baina ziur horretara kantxaratuko dela zenozko aurrelaria. Aurkari berriz Javi Zabala izango du. Naiarako aurrelariak bere lehen finala jokatuko du maila nagusian eta lauterdian izango da. Egia esan, atzo aipatu genuen, Senar eta Amianoren arteko final horretako analisia egin genuenean, nola Senarrek eta Zabalak bazuten edo baduten antzekotasun txiki bat, eta hori biak ala biak afizionatu mailan buruz-buru nabarmendu ziren horretan, profesionaletan txapela irabazteko lehen aukera lauterdian izango dute, batetik Senarre jada irabazi zuen beserie mailan, eta orain Zabalak bihar maila nagusian irabazteko aukera dauka. Badago aurrekari bat bi hauen artean ez oso zaharra, udan uztailaren 4 hain zuzen ere Donostiako Atano 3. pilotalekuan jokatu zuten biek elkarren aurka, eta orduko hartan 22 eta 13 Javi Zabala izan zen garaie, lehengoan prentsaurrekoan esan zuen partida oso gogorra izan zela, baina era berean horri ere ez diola erreparatu nahi, hau oso bestelako testu inguru batean jokatuko delako, eta halaxe da, ez du arrazoi faltarik, udako partidetan pilotariek partida asko eduki ohi dituzte erreskan, eta kasu honetan ez da hori gertatu, lauterdiko norgehiagokak jokatzen ari baitira soilik, eta bai Peio Etxeberria eta bai Zabala 100% iritsiko dira bi asteren ostean atxeden hartzeko aukera izan ondoren. Peio Etxeberriak arma asko ditu, batetik sake errematean tantoak egiteko gaitasuna badu, ezker gantxoarekin bikain moldatzen baita, baina batez ere duen arma nagusia kantxa erdia da. Kantxa erdian Peiok pilota hartzen duenean behar bada profesionalen kuadroko pilotari arriskutsuena izan daiteke. Edo zer egiteko doaiak baititu, Ormabikoaren bitartez pilota asko zabaleratu eta aurkariari lanak eman diezazkioke, Zabalean ezker zeharraren bidez bizi jokatuz, txokoan luze joz, baliabide asko dauzka, eta hor Peiok kantxa erdian pilota hartzen badu asko eduki dezake irabazita. Bestalde, boleaz ere ez ditu, tanto asko amaitzen, ez dauka bolea esplosibo hori, behar bada Larrazabalek edo Ezkurdiak eduki dezaketen lehertzeko moduko bolea hori, baina bai boleaz baliabideak baditu, pilota luzei hartzeko gaitasuna badu, eta gero horrez gain fisiko aparta dauka. Behar bada profesionaletako kuadroan ere fisiko onena duen pilotaria dela esan daiteke, norgehiagokak luzatzeak mesede egiten dio Peiori, eta hori izango du, xede, helburu, ea partida luzatu dezakeen, eta hartara badaki berak ere irabazteko aukera gehiago izan ditzakeela. Baina material aukeraketaren egunean ere gauza berezi bat edo ezoiko bat ikusi genuen, eta hori Peiok pilota biziak atera zituela izan zen. Gero Javi Zabalak prentsaurrekoan hitz egin zuenean ere esan zuen, nola
harritu egin zion, Peio kain pilota biziak atera izanak, eta gero horren ondorioz Javik berak ere saskian zeuden pilota bizienen aldeko autua egin zuen noski, beraz, biek ala biek esan daiteke partida azkarra planteatu nahi dutela, eta hori noski saketik hasten da. Beno, biek ala biek sakearen inguruan prentsaurrekoaren egunean oso iritzi ezberdinak izan zituzten. Batetik, Peio Etxeberriak esan zuen jada Bizkaia torneoan, gogoratu behar baita Bizkaia torneoan lauterditik, sakatu zutela hasiera batean, gerora berriro ere laugarren kuadrora aurreratu zuten, eta orain txapelketan berriro ere lauterdira atzeratu dute, ia esan horrek eman zuen zeresana, pilotarien elkartearekin eta barrain bat bilera egin ostean azkenerako lauterditik sakatzearen aldeko autua egin zuten, eta horren ondorioz, pilotariek beretan, batzuei mesede egin die, beste batzuei ez hainbeste, kalte ezin da esan, pilotari profesionalek orokorrean sakeari etekina ateratzeko gaitasuna edukioi baitute, baina esate baterako Peiorin ikusten mesede egin diola, ez baitzen sakez tanto asko egiteko pilotaria, orain kuadro terdi atzeratu dute, baina beti lana egiteko preste dagoen pilotaria da, eta horrekin bikain moldatu da. Javi Zabalak berriz oso bestelako iritzia izan zuen, esan zuen txapelketa hasieran soilik pilota jartzera joaten zela. Oroitu behar dugu, lauterdian bote egitearekin batera, gero 3. eta 5. kuadroaren artean sartu beharra dagoela pilota, beraz margina handirik ere ez dago, eta hori asko kostatu zitzaiola. Aipatu du Javik soilik jartzera joaten zela pilota, baina pixkanaka horri ere etekina aterazion, eta Ezkurdiaren aurka gainera sakez ere tanto batzuk egin zituen. Bestalde, esan zuen beste kontu bat, lauean bote egiten zuenean, gero 3. kuadroraino aurreratu, eta hortikan pilotari txapatik zentimetro batera jotzeak jada min handia egiten ziola aurkariari, orain lauterdian bote eginda, behar bada hori zailagoa izango da, baina hala ere ongi moldatu da, baita ere, eta sakeari ez baliote etekina aterako, elirateke biharko egun horretan izango ez Peio Etxeberria eta ez Javi Zabala. Javi Zabalak ere baditu beste hainbat arma, noski ezkerra da, bere arma nagusia, ezkerrez oso bizi mugitzen du pilota, aurkariari min egiteko gaitasune handia dauka, baina nik uste bihar berak esan zuen partida gogorra planteatu nahi zuela, baina ez zait iruditzen bihar Javi Zabalak norgehiagoka gogorra planteatu nahi izango duenik. Pilota biziak atera ditu, eta nik uste errematearen bila alik eta azkarren joango dela. Azken bolada honetan konfiantza handi xamarra hartu du errematearekin, eta horren ondorioz hori bihar berriro ere praktikan jartzen saiatuko da. Bai baitaki, tantoak asko gogortzen badira batez ere norgehiagoka hasieran, gero pilotak gastatu egin daitezkeela, apur bat duten grazia hori galdu dezaketela, eta ondorioz bigarren zati horretan ez luke Javik hainbesterainoko erreztasuna izango behar bada, tantoak amaitzeko ala ere ikusteko dago, ea zer gertatuko den, eta orain pronostikoaren ordua iritsi da. Nik Peio Etxeberria jarriko dute favorito, emaitza zehatzik ez dute emango, ez zait gustatzen normalean emaitza zehatzak ematea, baina bai Peio ikusten dut favorito, ez 3. finala duelako, baizik eta lauterdian bere ibilbidean zehar sekulako ibilbidea egin du, horrez gain txapelketan beti gora nabarmen egin du, azken 3 partidak erraztasun handiz irabazi ditu. Finala da, Peiok ere noski, naiz eta berak ez esan, ziur txapela irabazi behar horren presioa ere izango duela, baina Javik ere izango du, presio hori txapelketa bikaina egin baitu, eta ea zer nolako finala ikusten dugun. Beraz, bihar, arratsaldeko 5:00 hasiko da, eta kasu honetan Peio Etxeberria eta Zabala izango dira, nor baino nor gehiago Kaiolan, Bilboko Bizkaia pilotalekuan.